Gaueko ordu bata eta 31 minutu Realak 3-1 irabazi dio Elxi Anoetan, lehen mailako 23. jardunaldiko norgehiagoka izan da, eta Pellegrino Matarazzok Realeko entrenatzaile moduan oraindik ere norgehiagokarik galdu gabe jarraitzen du. Kopako kanporaketa guztiak igaro ditu eta ligan norgehiagoka guztietan gutxienez puntu bat atera du, beraz ikeragarria Estatu Batuetako entrenatzailea Realarekin egiten ari dena. Gogora ezagun Realak aurrekoan Alavesen aurka jokatu behar izan zuela kopan, bertan 2-3 irabazi zuen Mendizorrotzan. Elxek berriz lagunarteko norgehiagoka bat jokatu du astean zehar 5-0 irabazi dio Tianjin Jimen Tigerri, baina ligako edo norgehiagoka ofizialetako azken aurrekaria Bartzelonaren aurka zuen 1-3 galdu zuen etxean kuleen aurka. Honen bestez, Pellegrino Matarazzok eta Eder Sarabiak honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Realak 4-4-2 sistema ezarri du zelaian, Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Orriozolak jokatu du eskuinaldetik, Sergio Gomezek ezkerraldetik, Txaleta Txar eta Igor Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Gorrotxategi eta Soler izan dira. Eskuinaldetik Gedese jokatu du, ezkerretik Pablo Marinek eta goian Susic eta Oiartzabal kapitaina izan dira. Elxek berriz 3-5-2 sistema ezarri du, Iñaki Peña izan da atepean, atzealdean 3ko lerroan Afrenguberrek jokatu du eskuinetik, erdian Txust izan da eta ezkerretik Txetauia. Febas kapitainak Martin Netok eta Dianganak osatu dute zelai erdia, eskuinaldetik Erasoan Petrot izan da, ezkerretik Germán Valera eta goian Andres Silva eta Álvaro Rodríguez. Epailea Guzmán Mansilla izan da, González Francesek lagundu dio barretik, eta oroar akats nabarmenik izan ezpadu ere, nik uste gaizki epaitutako kontu batzuk eta erabakigarriak izan zitezkeenak eduki dituela Guzmán Mansillak, horiek gerora ere aipatuko ditugu. Partida hasieran egia esan Elxek izan du partidaren domeinua esango dugu, baloiarekin oso talde ausarta, nortasun handikoa da Eder Sarabiarena, gogoratu behar da Eder Sarabia Kike Setienen eskolakoa dela, Kike Setienek badakigu motzean jokatzen eta baloia ukitzen jokatzeko zaletasuna duela, bere talde korrela jokatzea gustatzen zaiola, eta Eder Sarabia ere aurten Elxekin alako zerbait egiten saiatzen ari da, eta ongi irteten ari zaio, oroar naiz eta etxetik kanpo oraindik ez duen norgehiagokarik irabazi. Martínez Valeron oroar oso fin aritu dira, batez ere lehen itzulian, eta beti gustagarria, ikusteko behintzat gustagarriaren talde bada, batez ere horixe, nortasuna erakusten dutelako, naiz eta behar bada kalitate handiko jokalariak ez izan talde lan horretan baloia ukitzen eta aurkarien presioa gainditzeko beta izaten dute, eta alde horretatik, hasiera horretan Reala baino gehiago izan dira baloiarekin, baina Realak eutsi dio, atzealdean sendo aritu da Mataratzoren taldea hasiera horretan, naiz eta gerora ezin dugun berbera esan, eta arazo hori ere aipatuko dugun noski bideoan zehar, baina hasiera horretan behintzat Elx gehiago izan da, hala ere Realak berehala harrapatu du zepoan, Elx azkenean badakigu hain aurreratuak jokatzen duten taldeen aurka ezinbestekoa dela baloi luzeekin jokatzea, eta Realak horretarako jokalariak baditu abiadurarekin hori lortzeko. Horietako bat Gonzalo Guedes da, lehen zatian zenbait baloi ipini dizkiote. Ikusi ditugu gainera Realeko jokalariak beroketan ere nola Txaleta Txarrek baloia luze jarri, Odriozolak edo Sergio Gomezek kontrola egin erdiraketa, eta alako jokaldiak entxeatzen ere aritu dira, beroketan zehar eta norgehiagokan zehar ere praktikan jarri dituztela, esan daiteke, zenbaitetan jokatu baitute baloi luzeekin, aipatu dugun bezala, Elxek azkenean asko aurreratu baitu bere atzealdeko lerro hori, pentsa, 3 erdiko atzelarirekin jokatu dugu, aipatu dugun bezala, baina Txetauia
askotan ikusi dugu erasoan, eta hor gainera zenbaitetan Realak zuloak utzi ditu eta Elksek sakontasun apur bat gehiago izan balu, arrisku gehiago sortzeko aukera ere izango zukeen, eta hori noski Pellegrino Matarazzoren taldeak hobetu behar duen gauzetako bada, ez hainbesteko zuloak uzten, ez hainbeste uzten hain errez iristen behintzate aurkariari, gaurkoan Elks hasiera horretan erraz. Hala ere, aipatu moduan, zepoan harrapatzeko beta izan du, kasu honetan Gonzalo Guedesi baloi luze bat ipini diote, Gonzalo Guedesek iaia bakarrik kontrolatu du, Susitxek are bakardade handiagoan eman dio eskuinarekin utza egin du, eta hala ere pentsa ezkerrera jarri zaiola eta jaurtitzeko beta izan duela, eta era berean Iñaki Peña gainditzekoa ere egia esan Realak lortu du Elsen atzealde hori haustea, Elsen hasierako planteamendua oso erasokorra izan da, eta arriskuak hartzen dituzu, are gehiago Els bezalako talde batek arriskuak are gehiago hartzen ditu, azkenean behar bada ez baitituzte atzealdean hain jokalari koordinatuak eta hori hainbeste zainduko duten jokalariak, baina horrela jokatu nahi izan du, nortasun hori dauka, eta Realak zepoan harrapatzeko beta izan du. Hala ere, denak ez dira albiste onak izan, lehen zatian izan ere, gola sartu eta 4 minutura, 28. minutuan, Lukas Susitxek min hartu du, ikusiko dugu bihar Realak agiri medikua ateratzen duen edo ez, aterako balu behintzat, ikusiko dugu asteazkeneko derbian egoteko beta duen, edo jada Bernabeun kontatuko lukeen berekin, edo ez, edo luzeagorako den. Kontua kontu, Lukas Susitxek zelaia utzi behar izan du, gola egin du, oro har presioan eta Mikel Oyarzabalekin ongi koordinatzen ari da, hor aurkariei baloia ateratzerako garaian eta zailtasunak sortzen dizkiete, asko hobetu du Kroaziako jokalariak, Sergio Franciscorekin aurten eta Imanolekin joan den urtean behar bada ez zuen fitxatu zutenean espero zen bezain besteko protagonismoa eduki, baina orain pixkanaka dinamikan sartzen ari da, eta ongi sartzen gainera gaurkoan beretzat ere partida garrantzitsua zen, azken finean aurreko astean derbian Braisi txartel gorria aterazion epaileak, eta ondorioz ez du gaur jokatzerik izango, ez da datorren igandean larun batean markatu Bernabeun ere, baina kontua kontu Susitxek ongi baliatu du, gola egin du, baina pena 28. minutuan zelaia utzi behar izatea, eta bere ordez baina Turrientes atera da, hau ere beste jokalari bat izan da non Pellegrino Matarazzorekin sekulako iraulia eman duena, ez Imanolekin joan den urtean, ez Sergiorekin ez zituen minutuak eduki, Matarazzok ikusi zuen zerbait bazuela, eta konfiantza eman dio, eta konfiantza horri erantzun ona eman dio Turrientesek. Ze jokalari puska den baina Turrientes, Orain artean, gehixeago ikusi dugu behar bada barnekaldetik, naiz eta Sansen bigarren mailan jokatu zuenean gehiago nabarmentzen zen euskarri moduan, baina orain euskarri moduan ari da, baloia oso ongi ateratzen du, ez dio baloiak erretzen, azkenean hori oso garrantzitsua da zelai erdiko jokalari batentzat, baloiak ez erretzea, ez dio ajola baloia oinetan edukitzeak, berak izkin egingo dio aurkariari, berak aurrera eramango du jokoa, eta alde horretatik gaurkoan ere fin aritu da Beñat Turrientes, eta hortik 7 minutura azea katsa egin duen Iñaki Peñak, horrek kondenatu duen batean Elks ezbaitzen gaizki jokatzen ari, erasoan ari zen, baina Realak eraginkortasun handiagoa eduki du oro har, eta area ere gehixeago zapaldu du, zelai erdian batez ere autoritate handia erakutsi du Elksek, 37. minutuan Iñaki Peñaren akas baten ondorioz, Mikel Oyarzabali baloia etorri zaio, izkin egin dio Iñaki Peñari eta eskuinez ez du arkatu Eibarko jokalariak, 2-0 zen, bazirudien jada Realak partida bideratuta utzi zezakeela lehen zatirako, baina aipatu moduan Pellegrino Matarazzoren taldeak naiz eta partida guztietan puntuak atera eta kopako kanporak eta guztiak gainditu, oraindik ere baditu gauzako betzeko, eta horietako bat atzealdean dago, Nik uste gaurkoan Álvaro Odriozolarentzat esate baterako denboraldiko bigarren partida izan da titular moduan, naiz eta Matarazzorekin orain arte protagonismo askoz ere gehiago izaten ari den, ez du titular moduan jokatu, eta
gaur berriz alaxe izan da, naiz eta ez duen gerora partida guztia jokatu, baina bai Zubeldia bai Txaleta Txar Elsen golean oso gaizki aritu dira, Andres Silbak oso bakarrik jaso du baloia, eta nahiko erraz gainditu du Alex Remiroren atea. Oro har gainera Elxek ere aukerak sortu ditu, batean noski euren merituagatik, baina gaurkoan azpimarratu nahiko nuke, eta benetan ongi azpimarratu gainera, Alex Remirok egin duen norgehiagoka. Asko kritikatu da, Alex Remiro denboraldian zehar, ez zuela bat ere gelditzen, orain, asteazkenean Mendizorrotzan penalti garrantzitsua geratu zuen, eta gaur ere bi geldiketa ikusgarri, 3 ere esango nuke egin dituela, Reala erabat salbatu dutenak, eta 3 puntuak egin batean ere beregatik izan dira, naiz eta aipatu moduan 42. minutu horretan ez duen lortu. Gerora Guzman Mansilla protagonismoa eduki nahian hasi da, eta kasu honetan, txartel hori atera dio, esate baterako Pellegrino Matarazzorinik, halako irizpideak ez ditut oso ongi ulertzen. Badaude beste zenbait entrenatzaile, epaileei edo laugarren epaileari kasu honetan protestan igarotzen dutenak partida osoa, euren taldeen aurka adierazten duten edozer protestatzen dute, eta ez dute txartel hori bakar bat ere ikusten. Pellegrino Matarazzok nik uste neurri berdinean egin duela protesta eta txartel horia jaso du. Beraz hori ere, epaileen protagonismoaren barruan ere badago, eta horiek batzuetan ekiditea ezinezkoa da, eta, alaxe amaitu da, lehen zatia 2-1 emaitzarekin, Reala behar bada alde zabalagoarekin ere joan zitekeen, baina ez du alakorik lortu. Bigarren zatian, ezinbestekoa zuen Realak ongi sartzea, ongi sartu da, esango nuke partida kontrolpean eduki duela, Elxek ez du asmatu lehen zatian bezala min egiten, presioan zuloak bilatuz, ez du lortu alakorik Elxek, eta hori ere Realaren meritua izan da noski, ziur aski Matarazzok bigarren zatirako zenbait aldaketa jokoari dagokionez, jokalariak ez baititu aldatu, baina jokoari dagokionez ere egingo zituen, eta 53. minutuan gola balio gabe utzi dio Pablo Marini, hasiera batean gola eman du epaia, baina gerora barrean ikusi gabe ere balio gabe utzi du, beraz nahiko nabarmena izango zen jokoz kanpokoa pentsatzen dut, eta 55. minutuan Neto eta Txetauiak kendu ditu, Txetauiak aipatu dugu, atzealdearen erdialdean jokatu duela, baina erasokor ikusi dugu, zenbait jokaldi barnekaldera ere egin ditu, baina inolako arrakastari gabe, eta Netok oro arrels gehiago izan da, zelai erdian Gorrotxategi eta Soler baino duelo gehiago irabazten ikusi ditugu, Netoren meritua ere izan da hori noski, baina ez du asmatu bere partidan ere, eta euren ordez Aguado eta Pedrosa atera dira, hauek ere ez dute lortu, nola baitean Elsen jokoa hobetzea, aurrera eramatea, eta ez dute partida ona egin oro har. Minutuak aurrera joan ala Reala geroz eta erosoago zen zelaian, Elsek behar bada baloiren bat edo beste sartzen zuen sakonea, baina oro har partida nahiko bere aldera ekarria zuen, 75. minutuan debuta izan da, Odriozola eta Guedes kendu eta Aramuru eta Oxien atera ditu, Odriozolak erasokor jokatu du, behar bada Elsen golean zertxobait gehiago ere egin zezakeen, kontuan izanik bere hegaletik sartu dela Andres Silva, baina oro har partida ona egin du, erasoan ere presentzia handia izan du, eta hori eskatzen zaio Odriozola bezalako eskuinegaleko jokalari bati. Guedes beste horren beste, gaur esan dugu Reala baloi luzeekin jokatu nahi izan du, Elsen atzealde aurreratu hori baliatuz, Guedesek hori baliatu du, egin ditu lasterkaldi batzuk, goleko pase bat ere bai, eta oro har beste behin ere Portugalgo jokalariak egin duen partida apartekoa izan da, joan den astean Mendizorrotzan gola sartzeko beta izan zuen, San Mamesen ere sekulako momentuan da Portugalgoa, eta noski Realarentzat ezinbestekoa da. Eta euren ordez Jo Mikel Aramburu eta debutaria Jo Boxien atera dira, esan Aramburuk eutsi dio eta nik uste nortasuna ere erakutsi duela, une zaietan intentsitate eta garra handia erakutsi du, eta Oxien berri sekulako baldintzak dituen jokalaria dela iruditzen zait,
hanka luzeak ditu benetan gizon honek, baloia hartzen duenean sekulako lasterkaldiak egiten ditu, badirudi ez dela nekatzen gaurkoan ere ikusi dugu alde batean bestean, baloia jaso hartzuenean ere bera jaisten, denetik egiten ikusi dugu Jogosien, eta debuta moduan aurkezpen ona egin duela esango nuke, minutuak aurrera joan ala, Elksek aukeraren bat edo beste eduki du, hor ere Guzman Mansilak nik uste Febas lehentxeago bota behar zuela, lehen zatian protestagatik atera dio txartela eta bigarren zatian elastikotik heldu ostean nik uste bota behar izan duela, emaitzan ez du eraginik izan eta bala ere aipatu behar da, Guzman Mansilla gaurkoan ez duela zenbait uneetan asmatu, Txust eta Petrot kendu eta Bigas eta Zepeda atera ditu, Bigas ezinbestean atera behar izan du, azken finean Txust jada nekatuta zegoen, Osien ere zelaian zen, Realak beste martxa bat sartu dio partidari, eta, etarako Bigas ateratzea egokiago ikusi du, eta Zepeda Petroten ordez, Petrotek ere partida diskretua egin du, ez da asko agertu, saiatu da eskuinegal horretatik erasoa, baina ez du mine egitea lortu, 79. minutuan Dianganak kendu eta Gonzalo Villar atera du, Dianganak ere beste horren beste, lehen zatian Elsongi bidenean finaritu da, baina gerora nahiko haul eta Gonzalo Villar atera du, eta nik uste Gonzalo Villarrek ere kalean egon behar zukeela, baina ez du kaleratu aipatu modu balaro, eta 2. minutuan Soler eta Oiartzabal kendu ditu, Solerri oraindik ere falta zaio apur bat Realean bere mailarik onena erakusteko, hala ere fin jokatzen ari da, Valentziako jokalaria, eta Oiartzabalen inguruan zer esan gaurkoan ere gola egindu berriz ere azti arranoa bezala atezainaren akatsaren zain geratu da, oro presioan fin, baloi hartzerakoan, kapitaina da, esperientzia handiko jokalaria, eta urtengo denboraldian hori erakusten ari da, are gehiago Mikel Oiartzabal. Oskarson eta Herrera atera dira, Herrerak aspaldiko parte jokatu du, eta oraindik ere noski erritmoa hartzeke dauka, Oskarsone berriz, kantua eta dena egin diote horri Oskarsoni, eta horri gainera gerora erantzuna eman dio izan ere, 89. minutuan Gorrotxategiren pase basakonean, jada Elksen atzealdea erabat hautsita zegoen, eta garaipenaren gola egin du horri Oskarsonek. Egia esan, funtsezko garaipena zen, gaurko Realarentzat, kontuan izanik asteazkenean derbia dagoela, Espainiako kopako joanekoa izango dena, hor zer gertatzen den San Mamese, baina gaur aipatu moduan, Realak funtsezko garaipena eskuratu du, une honetan Mataratzorenak 8. postuan dira 31 punturekin, eta Elks berriz 12. postuan geratuko da 24rekin. Gogoratu beraz, Realak 3, Elksek 1 anoetan.